magisteritza ikasketak aparte euskera ikastere bai. Gire kontu ez, gara hartan, odion erraldu aritzen, ez da? Baina, aurrera kadatxan oso handia, apurke, zeuzer, euskalduntze metodekin. Baina, beire irakaskuntza sartute, izan gendure aukera bat, eta izan zen Eusko Jaurlaritzak liberazioen bidez posibilitatu izan gure euskalduntzea azkertilen, ez da? Eta hor, ikastaro batzuen bidez, euskaldundu egin nintzen, eta nire zemie jaio zenetik ere, ja bareukan titulua eta hitz egiten eban, nahiko fin, decente. Baina, hortik aurrera, hasikeran asamblea guztiak ziren gaztelaniaz, baina hortik aurrera apurke, hasi ginen euskaraz egiten, eta kostatu arren, euskaraz jotak egin nintzen, bai. Baina ez bakari zu. Karo, eta lankide gehienok, egiten genuen igual parte batzuk euskeraz, beste parte batzuk erderaz, hor, apurke gero eta gehiago, sartzen zen euskera gero eta gehiago, baina prozesua ez da egun batetik bestera baizik, eta urtietan zehar, 80 eta 10, larogeiko hamarkadan, igozan euskararen, euskaldun kopuruaren kopuru asko, eureko gehiena izan arte, ez da? Ez da bakarrik irakasle berriak euskaldunak direla, eta lehengo irakasle pila batek ere euskera ikasten duzu eta euskaldun. Lehengo irakasle batzuk, hemengoak etzirenak, gehienok hemengoak etzirenak, jun ziren, ez ikasterren, ez da? Baina beste pilo batek onartu eban asuntua eta hasi izan ere euskara ikaste jotake ikasi arte. Behintzat nahiko maila formala izan arte. Eta azkenien neuia San Miguel utzita eta Elorrira jo nintzerien, ja hor dano eginen euskaldun. Eta hor ja etxan egiten erderaz zebez.